Gaur oso egun garrantzitsua da, gaur ikusiko dugu gure nazioaren taldea, bere kamiseteagaz, bestekin, parean, bardintasunean, jokatzen, eta hau ez genduan irudikatzen, aurreko ongitxira arte, ez da? Ongitxira arte, eta asko kostata izan da. Egia esan, lortu bada, izan da, Eusko Alderdi Jeltzaleak jarritako zuzenketari esker, kirol legean, eta Sánchezekin egindako inbestidura akordioaren bitartez, ez da. Eta gero, pausuka jarraitu behar izan da, egia bihurtzen legean agertzen dena. Garrantzitsua dela dinot azken baten gure herriaren naziotasun aitorpena dalako, eta ikusgarritasuna emoten dauzku. Guk argi geunkan oso garrantzitsua zala, lehenengo pausu bezala, kirol arloan gure selekzioagaz egotea, eta beste batzuk, bilduk esate baterako, ez eben holan ikusi eta abstentzioa egin eben. Guk bultzatu gendun, aurrera atera gendun, eta egia esan posik gagoz. Pertsona askok parte hartu indabe, hau egia bihurtu zedin, eta danoi eskerrak emon gura dautze daz. Benetan talde lana izan da, eta itxaroten dut, hau lehenengo pausua beste kiroletan be, laster gure taldea ikusteko.